Jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzada betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoiko hori, eta pakeda lurrean haren gogoko zure. Ainurita ere zaitugulako, horazu, bere ikartuazu, horespen zuri, hauspez agur eskerra zuri. Jainko jauna zeru errege, jangoiko aita guztiatuna. Jauna zerrakak Jesu Kristo, Jainko jauna, Jainko Marimundoz, aita esene. Zuk ezetezu munduko pekatua, erreki jauna. Zuk ezetezu munduko pekatua, entzun gure dekia. Aitaren usturianean jarri izaudezu, erreki jauna. Zu bakarrik satua, zu bakarrik jauna. Zu bakarrik gorikoa, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, Jainko aitaren. Amen. Egin dezagun otoinuz. Jainko jauna, zure semearentzat herrion bat prestatzeko sortu zenuen Joan Bataiatzaile santua. Emaiozu zure elizari bihotzeko pozaren doaia eta eraman itzazu zure fidelu guztien gogoak pake eta salbaren bidetik. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure gine eta Espiritu Santuarekin Jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Uharteak entzun, urrutiko herriak aditu, amaren sabeletik deitu ninduen jaunak, amaren erraietatik zidan izen eman. Ezpata zorrotz egin zuen nire ahoa. Bere gerizpean gorde ninduen, gezia bezala zorrozturik, geziontzian sartu ninduen, eta esan zidan, zu Israel, nire morroitzera, zu gandut gorespena, nik nire baitan esaten nuen, alperrikakoak nire nekeak, utxean erreditut nire indarrak, baina egiaz jaunak zeukan nire zuzen bidean, nire jainkoak zeukan nire saria. Orain honela mintzo da jauna, amaren sabeletik bere zerbitzurako deitu ninduena, Jakob bere gana bihurtzeko eta Israel biltzeko. Izan ere, halako ospea eman ziren jaunak, eta jainkoa izan zen ere indar. Eta hau esan dit, oso gutxi da zuk bere zerbitzari izatea, Jakoben leinuak ere ikitzeko, eta gelditzen diren Israeldarrak harriatzeko. Atzerrien argi egiten zaitut, nire salbamena lurraren azken mugaraino iritsi dadin. Jaunak esana. Kanta jaunari lur guztiak egin alaitxu haren naia zoazte pozikaren gana gora eta gora apostoluen eginetatik, egun haietan Paulok onena zioen, jangoikoak David eman zien errege, harentzat aitormen hau eginez. Arkitu dut David, Jeseren semea, nire gogoko gizona, nire agindu guztiak beteko dituena. Hitzemana zeukanez, onena zitik aterazio jangoikoak Israel izan batzailea, Jesus. Berau etorri baino lehen, Joanek bihotz berritzeko bataioa otsegin zion Israel herri osoari. Eta bere bizia bukatzera zijoanean, honela zioen Joanek, ez naiz ni zuek uste duzuena, badator nire ondoren beste bat, eta nien eizion haren oietakoak askatzeko ere.
Senideok, Abrahamen ondorengo eta jagoikoaren beldur zeratenok, zuei biali zaizue salbamen itzau, jaunak esana. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesu Kristoen evangelioa San Lukasen liburutik. Etorri zitzaio ordua Isabeli eta semea izan zuen. Entzun zuten auzokoek eta aideek jaunak egin zion erruki handia eta zorionak ematen zizkioten. 8. egunean haurra erdaintzera eraman zuten eta Zakarias deitzen zioten aitari bezala. Amak ordea esan zuen ez, Joan izango du izena. Haien berriz, ez duzue zuen senitartean inon izen hori duenik. Orduan aitari keinuka hasi zitzaizkion, ea zer izen eman nahi zion aurrari. Eta harek idatz ohol bat eskatu eta idatzi zuen. Joan du bere izena. Eta denak harriturik gelditu ziren. Bat batean askatu zitzaion mingaina eta hitz egiten hasi zen eta jagoikoak goresten. Beldurrak hartu zituen auzokoak eta berri hau Judeako mendialde guztietan zabaldu zen. Entzuten zutenek, bere barruan pentsaka onena zioten. Zer izango ote da aurrau, jainkoaren eskua arekin baizegoen. Aurra azitzen ari zen eta bizkortzenaren espiritua, eta basamortuan bizi izan zen, Israel herriaren aurrean agertu zen egunerarte. Jaunak esana. San Juan Bataiatzailea, gure herriko zaindariaren jaiotza ari gara ospatzen. Ez da oso gauza ohizkoa santuaren o santu baten jaiotza ospatzea. Ia kasu gehienetan bere santuen heriotza ospatzen baita, liturgian behintzat. Kontutan izan da, zeruan sartu zen momentua ura izan zela. Beraz horregatik, gehienetan santu baten eguna seinalatzeko bere heriotzaren eguna aukeratzen da. Batzutan, akaso aldatu beharko da, egun hortan badagoelako beste oso santu ezagun bat, edo baita ere izan daiteke, segun ze gara liturgikoan tokatzen da, akaso aldatu beharko da, baina berez, gehienetan hoxe izaten da santu baten eguna ospatzeko irizpidea, bere heriotzaren egun aukeratzea. San Joanen kasuan, bai jaiotza, baita heriotza ere biak ospatzen ditugu halako solemnidadez. Gaurkoak badu liturgiaren aldetik solemnidade handiagoa guretzako hemen eta besteak ere bere martirizak, abuztuaren 29an ospatzen dugunak badu esan nahi berezia, bertako festak ere ospatzen ditugulako. Baina edozein kasutan, gaurkoan gure zaindariaren jaiotza ari gara ospatzen. Gogoan izan da, zen olako eginkizun berezia tokatu zitzaion Joan Bataiatzaileari. Eta horregatik, esan genezake, Elizak konsideratzen duela horren maila handiko santua bezala. Jesusek ere esan zuen, ez dela jaio, halako amaren semerik, Joan Bataiatzailea bezalakorik, Jesusek ere garrantzi ematen dio. Eta esan genezake Joan Bataiatzaileari halako egoera berezia tokatu zitzaion. Bera jaio zen Itun Zaharrean eta konsideratu genezake Itun Zaharreko azken profeta bezala. Profetek zituzten ezaugarri guztiak kunplitzen baititu San Joan Bataiatzaileak. Alde batetik, profetek etorkizuna iragartzen zuten. Gertatu behar zena adierazten zuten eta oso bereziki Jesusen etorrera, Mesias bat etorriko zela, Mesias bat jaioko zela iragartzen zuten profetek. Joan Bataiatzaileari tokatu zitzaion, ja bertan zegoela adieraztea. Baina berak, hala, hotxe egiten zion herriari. Bideak prestatu, bertan dagota gure salbatzailea. Eta berari tokatu zitzaion egin zuzen ere,
Jesus Jordan ibaian bataiatzea. Beste eta oso momentu berezia da, konsideratzen baita Jesusen bizi izkutuaren eta bizi publikoaren arteko aldaketa orduntxe gertatu zela. Bien arteko muga normalean Jordango bataioan kokatzen baita. Eta bestaldetik profetek ere beren garaiko bizioak, beren garaiko injustiziak salatzen zituzten. Oso bereziki autizkien aurrean behartsuak eta txikiak defendatuz. Hoixe izaten zen profeten ezaugarri oso importante bat. Ez zuten bildurrik boteretsuei gauzak aurpegira esateko. Horregatik profeta asko hil egin zituzten, edo harrikatu, edo despatxatu beren herrietatik. Boteretsuei aurre egiten zietelako. Haien injustiziak salatuz eta behartsuak eta jende txikiak defendatuz. Joan bataiatzaileak ere, ez zuen inongo erreparorik izan, Herodes boteretsuari gauzak aurpegira esateko. Eta haien itzal handia zuen Joanek, Herodesek ere izugarrizko errespetua ziola. Ez zen atrebitzen Herodiasengatik izan ezpain, bera ez zen atrebituko inondik ere Joan bataiatzaileari lepoa bostera. Horregatik, pentsatu dugu, halako itzal handia izan duzuela bere garaian. Gainera, beste bi ezaugarri oso importante, alde batetik oso gizon, sentzilloa eta austeroa izan zen. Bere handitasuna ez zen adierazten kanpoko edo azaleko itxuran. Ez zuen arropa berezirik, ez zuen deus harri-harririk, ez zen leku lujozko tokietan bizi, baizik eta kontrakoa. Hango basamortuan egoten zen, eta basamortuak gogorazten digu bakarradea, eta gogorazten digu pertsonaren barne bizitza. Hau da, bakardadeak pertsona zaindu egiten du, eta bere barnetasun hori garatzera eramaten du. Bere kontzientzia, bere pentsatzeko kapazitatea otoitz egitekoa, horiek denak lantzen dira basamortuan, edo pentsat gara hartan alazan, gaur egun dauden instrumentuekin eta mobileak eta internetak eta zailan izango litzateke. Baina garai hartan bakardadea egoten zen, edo nagusi izaten zen basamortuan, eta beran egoten zen. Bestaldetik, berak halako hitz egiteko, predikatzeko gaitasun berezi bat aurkitzen zuen, eta berak egiten zituen predikuek halako eragin berezi aurkitzen zuten. Jende asko bihotz banitzen zen eta konbertsioko bataioa eskatzen zion. Eta azkenik, eta honekin bukatuko dut, Jesusen adiskide mina izan duzen Joan. Bik aireak ziren, lehengusuak ziren, jaiotzetik edo hasieratik, jaio aurretik, esan genezake, halako lehenengo kontaktua izan zutela, Ama Birjina Isabelengana bisitatzen zelarik, bere aurrak jauzi egin zuela Isabelean esaten dugu liburu santuak, eta gero seguru asko tratu ezagutzen zuten elkar Jesusek eta Joanek. Horregatik, estu hori eduki zuen Joanek Jesusekin. Guk eskatzen diogu gaurko egun honetan, gure herria zain bezala, eta baita ere eskatzen diogu berak Jesus maitatu zuen bezala, eta ezagutu zuen bezala, guk ere ikas dezagula maitatzen eta ezagutzen. Espiritu Santuaren egitez,
jatzaileak zaindu dezala gorputz eta harimako kalte guztietatik eskar dezaiogun jaunari. Otxotorena, bere utxulea sumatzen dugu, erabat, eta San Juanen kantatzen zigun urtero gaurko egunez. Eskatuko dugu bere alde, Juan Bataiatzailearen bitartez, zeruan egon dadin, eta handik gure alde egin dezan, eskar dezaiogun jaunari. San Juanen jaioteguna egoki ospatzeko. Berak esan baitzuen munduaren salbatzailea hurbil zegoela, baita etorri zenean erakutsi ere Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematera jauna, eta guztiz santu, jangoikoan guztido beti edeko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bide egile eta hamen semeetan handienaren Juan Bataiatzaile ospatzean, zure miragarria gorestu ditugu. Jaio horretik amaren sabelean pozez jauzi egin zuen, gizon emakume guztien salbatzailea etorri zitzaionean. Jaiotza berriz, poz handia ekarri zion munduari, profeta guztien artean, bera bakarrik izan zen, jainkoaren bildotsa erakutsi zuena. Berak bataiatu zuen Jordanen bataioaren egilea, eta urari salbaten indarra eman ziona. Eta bere gogola isuriz, aitormenik ederrena eman zion Kristo jaunari. Horregatik, zeruko talde guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz handi hori etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak
hartzazue eta jan guztio kontatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoa berdin karizaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleek eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau bere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizurean nire horregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartu behituzulako, eta aparik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osoa Frantzisko gure eta Santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta elizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean patiran gure semeak, bereziki Luisa eta hildako guztiak argitzazu zure horbegiaren argitan. Erroki zatizkigu arren, guztio betiko bizitzen ditxi dezagun, Jaungoikoaren Ama Maria Dorapsuarekin, San Jose bere senadarekin, Apostolu Santuekin, San Joan bataiatzailea eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure sentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita Jaungoikoan guzti horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz, bildu gabe esan bezagun. Gure eta zeruetan zerana, salbatu izan beri zure izena, edo beri zure agendua, egin beri zure laia, zeruan bizena lurrean ere. Emain duzu gaur egurotako dokia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorgunei barkatzen dut ezkero, eta ez gure talde eraman, baina atera gaitzazu guztietik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emain duzu bakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zaitan dela. Jesu Kristo gure jauna, zure esana da apostoluei bakea uzten dizuet, bere bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala, eman jozue elizari bakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eman jozue bakea ekarri. Jaungoikoaren bildotxa, zurken zen dezu munduko pekatua, errotik jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zurken zen dezu munduko pekatua, errotik jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zurken zen dezu munduko pekatua, eman jozue bakea. Hona hemen, Jaungoikoaren bildotxa munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren behira dituak. Jauna, ni ez da izio, itxasatzeko,
Urteko bildotsaren mailan indargaitu gaituzu jauna. Egizu, egun honetan Joan Bataiatzailearen jaiotza pozez ospatzen duen zure elizak, jaiotza berriaren egilea ezagutu dezala. Berehala etortzekoa zela hark erakutsi zuen zure semearengan. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, eta bedeinkazioa emango dugu, San Juanen relikiekin eta belarrak eta moleak eta bere bedeinkatuko ditugu. Bedeinkatu jauna, belar eta lore guzti hauek eta egizu hemengo lurrak emankorrak izan daitezela. Zain dutzazu atainoarrak gorputz eta harimako gaitz guztietatik eta haien lanak izan daitezela beti eraginkor. Eta nik bedeinkatzen ditut